Udalbiltza celebró el pasado sábado, 25 de enero, el acto institucional de la iniciativa Euskal Pirineoetan lan eta bizi, en Enitze Montgelos, en Baxe Nafarroa, Baja Navarra, en la sede de Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Acudieron alrededor de 100 personas, miembros de Udalbiltza, otros representantes institucionales de la zona, participantes de Euskal Herriko Laborantza Ganbara, agentes sociales, ciudadanas y ciudadanos. Gauzak horrela, gaur egun, handiak dira, hiriburuak eta haietatik urrun dauden lurraldeen arteko aldeak. Landa eremuetarako indarrean egon diren politikek ez dute garapen sozial eta ekonomikoa ekarri. Gaindegia, Euskal Herriko ekonomia eta gizarte garapenerako behategiaren laguntzarekin, Euskal geografia sozioekonomikoa aztertu eta Pirineoetan aurkitu ditugu egoerarik larrienean dauden herri eta bailarak. Udalbiltzaren Euskal Herriko garapen eta kohesio fondoak, Euskal Pirineoen baitan lehen etxitako zonaldea hautatu du garapen ekonomiko eta sozialerako egitasmo bat abiatzeko. Bakizien bezala, Udalbiltzak parte hartzeari garantzia handi bat emaiten dela. Ekimenari horri buruz, bilkura zabalak antolatiak izan dira. Usapezekin, autetxekin, baina sozial eta ekonomikoen ordezkari hainitzekin. Gero, modernitatea gaintzin egin, bere azpiegitura, zerbitzu sare eta lurralde politikak urrutiko hiriburu administratiboek diseinatuta, eta Euskal Pirineoetatik isuriel desberdinetako herriak elkarri bizkarra ematen hasi ziren. Gaur, Udalbiltzak bere harri koskorra eskaini nahi du. Berriz, elkarri begiratuz, Euskal Pirineoetan abestu eta dantzatu ez ezik lan eta bizi den herriak ere iraun dezan. Euskal Pirineoetan lan eta bizi es un proyecto de desarrollo económico y social de los Pirineos vascos y acoge a 103 municipios de Nafarroa, Baxe Nafarroa y Zuberoa. Gure mendialdeko bizia ikusten dugu emeki legatzen ari hiri nagusietara. Garazi baigogin mugaz gaindiko sailuntan zerbait egin nahian gabiltza azken 10 urte hauetan. Horregon autetxien artean, eganezake ez dugula jakin behar den dinamika sortzen. Badudarik gabe, mugaz gaindiko 103 herrietako Euskal Pirineok deitzen dugun lurralde hortan, Udalbiltzak duen diru laguntza baten ekartzeko xedeak zerbait berezi dauka kusientzat. Lan egin ezagun elgarrekin. Euskal Herriko Laborantza Ganbararen helburu eta perspektibetan sartzen dela hemen Udalbiltzak zabaldu nahi dituen lan ardatzak. Udalbiltzaren eskaera onartu dugu, elkar lan bat adostu dugu. Beste oreka bat albaldin bada bilatzeko, lurralde kohesioa eranaden bezala osoki gure proiektuan sartzen da. Udalbiltza ha puesto en marcha los programas Eragin, Elgarrekin y Garapen Soziala. Ayudará a 20 programas con 120.000 euros. El plazo para presentar los proyectos termina el 31 de marzo. Se pueden presentar por email, correo y físicamente. Los programas Nazio Auzolanerako Deiadarra y Pirineoak Sendotzen los publicará en los próximos meses. Más información del proyecto en udalbiltza.info.